Larga vista, larga vista. Zer da natura? Etorri nirekin. Eta begiratu ingurura. Iupa! Zein goxoak. Aurrekoan Pirtx eta Porrotxek perretxikoekin egindako plater goxoak proposatu zizkiguten. Aixo, larga vista! Hauek ez dia jatekoa! Nik egin ditut plastilinaskoa dia ikusi! La rosak, berdeak, txikiak, ertainak, handillak... Zuek ere plastilinarekin perretxikoak egin ditzakezue. Eta bidali guzue, herrienlaguna.com. Zuek sortutako perretxikoen argazkia bidali beraz.